Gari naiz, 29 urte ditut, Agurainen bizi naiz, abeslaria naiz, eta gaur egun dupla taldean abesten dut, eta hor sortzen dut nire gauzak, nire ideiak. Ni euskalduna, era batera edo bestera sentitzen naiz, eta nik egiten dudana da, kanpoko hartu nirekin dena batidora batean sortu, eta saiatu hori benetazkoa izaten. Eta hor, karo, euskara eta euskalduna izateko, mila modu daude, nik nire asmatu dut edo asmatzen hau. Arantzazu niretzako udako bidea edo gurasoekin egiten nuena, urtero egiten genuena, Arriolatik Arantzazura ibiltzen eta buelta. Eta gero badakit hemen euskal kulturak pisu handia izan duela, euskara batua hemen sortu zela, eta hori da nik gainetik ezagutzen dudana. Galdera bat izan daiteke ez, nondik atea zuten ez energia, ez burutazioa ez, euskara batua eta ez energia hori zehozera inberritzailea egiteko ez. Eta hor ikusten dut paralelismo handia gaur egun egiten dugunarekin, ez. Jende asko ez kontra, baina bai arraroa dela edo ez, gure erara ez. Baina haiek bere garaian nola inzuten energia hori, burutazio hori, zehozer super berritzailea zena eta jende asko kontra zeukana eta nola atea zuten aurrera.